Donibane Loizuneko ikastolan Txiki Linux sistema aurkeztu dute. Software librea da, guztiz euskaratua eta eduki guztiak ikastolentzat prestatu dituzte. Arratsaldeon, hauxe gure gaurko gai nagusia, baina aktualitatearekin lotutako berri gehiago baditugu gurean. Ongi etorri. Vladimir Putin Errusiako presidentearen aurkako hainbat pintaketa agertu dira bere emazte ohiaren Angeluko etxe honetan. Ukrainiako bandera eta inglesez "Fuck Putin" izorra di bezala itzuli daitekeena eta errusieraz Putin suka, txakur zigina, idatzi dituzte etxea inguratzen duten hormetan. Gertaera honek inguruko bizilagunen jakimina piztu du eta egonda Putinen aurkako ekimen honetan batu nahi izan duenik ere. Je suis voisin et j'habite entre la fille de Poutine. Bertako bizilaguna dela dio, Putinen emazte eta alabaren artean bizi dena. Errusian hainbat urte bizi izan zela eta je voudrais que les Basques comprennent, c'est le néo-impérialisme. Euskaldunek bertan gertatzen dena neoimperialismoa dela ulertzea nahi duela eta erregimen fascista dela salatzen du. Baita, c'est une catastrophe, pourquoi? Hondamendia dela, 3 ahizpa eslaviarrak biltzen duen monumentu bat dagoela, Errusia, Bielorrusia eta Ukraina muga guztietan dagoena gainera eta orain elkar hiltzen ari direla. Elles sont en train de s'entretuer et c'est une catastrophe. Edonora ere, pintaketak nork egin dituen ez dakite edo inork ez du aitortu nahi. Pintaketak agertu diren Angeluko etxe honez gain, Putin presidentearen inguruari beste 2 jabetza etortzen zaizkio Miarritzen. Miarritzen bertan, herriko etxeak bilketa abiatu du Ukrainiarrei laguntzeko, astelehenetik ostiralera goizeko 8:30 12:30 eta arratsaldez 1:30 5:30. Lehentasunak arropa beroak, lozakuak, haurrentzat produktuak, produktu higienikoak, jana eta medikamentuak dira. Bertako Eliza Ortodoxoak ere bilketa abiatu du eta aste honen ondarrean bidaltzekoak dira jasotzen dutena. Aduanetako langileen greba eguna izan da gaurkoa. Dans des conditions de travail dégradées, on ne peut plus travailler en Baldintzak sécurité. geroz eta kaskarragoak ditugu, ezin dugu segurtasunez lan egin On ne peut plus diote. avoir une réponse correcte avec les effectifs qu'on a. Eta gainera geroz eta trafiko handiagoa dago. Zorion mezuak jasotzen dituztela diote, baina baliabide gutxiagorekin ezin dutela egoki lan egin. Pour 3 ans, on va avoir 700 emplois en moins, ça c'est une réalité. Mais on 3 n'est pas du urtetan tout zazpireun renforcé, langile et on- gutxiago on- dituztela salatu c'est pour ça dute que la douane eta a décidé de sartzen faire ari un diren mouvement. erreformarekin lanpostu gutxiago izanen dituztela oraino. Baionako eta oroar Frantziako aduanetako langileak inoiz baino efikazagoak izan gara 2021 dio langile honek. Aujourd'hui de Bayonne et ailleurs en France, ils n'ont jamais été aussi efficaces qu'en 2021. Hautemate fiskalean euneko 46 gehiago egin En dugu. perception fiscale, plus 46% de perception en plus. Lansariak emendatzea eta baliabide gehiago eskatzen dute. Donibane Loizuneko ikastolako ordenagailuek sistema eragile berria dute. Txiki Linux. Software librea da, guztiz euskaratua eta eduki guztiak bereziki ikastolarentzat prestatuak dituena. Orain dela 2 urte hasi zen Txiki Linux sortzeko proiektua, Bilboko Harrobia ikastolan. Txiki Linux da horrentzako sistema eragia da, proposamen bat, tresna digitalekin lan egiteko lehenengo, bigarren eta 3. mailan. Lehenengo hezkuntzan, lehenengo, bigarren eta 3. mailan. Libre da eta konkretuki silaba da ikastolentzako prestauta horrentzako sistema eragilea da, ikastolentzako prestauta bereziki. Sistema hobeto ezagutzeko formakuntza bat egin dute irakasle, ikasle eta gurasoekin. Haren ezaugarriak ongi ezagutu ostean, argi daukate Txiki Linux erabiltzeak hainbat abantaila dituela. Alde batetik lujaldetasuna, garrantzitsua da, egitik egiarentzat sortutako proiektuak sustatzea, eta hor Bilbon sortutako zerbait, garrantzitsua zen ere lapur dira ekartzea eta nazio osora zabaltzea.
Bestetik hizkuntzarena, azkenean euskara zabaldu nahi badugu, euskara babestu eta defendatu nahi badugu, behar genuke eremu desberdinetan eragin eta informatikaren eremua biziki garrantzitsua da. Jakinez aurrek denbora hainitz pasatzen dutela pantaien aintzinean, eta goan eremu hori euskarara pasatzea garrantzitsua da. Ez dugu gure alekin ez dugu lortuko aurren pantailan egoteko denbora hori mugiztea, baina bai lortu dezakegu denbora hori euskaraz pasatzea. Eta azkena, hezkuntza aldetik, joko hainitz, material hainitz bada eskolan lantzen diren kompetentzia horiek barneratzeko, eta goan modu biziki interesgarria da joko horien bitartez egitea. Oso pozik gaude eta oso pozik ikusi ditugu. Izan ditutela guraso batzuk galdetu diet nola ikusi duten eta pozik, nahiko baikor, irakaslak ere hemen izan dira eta haien aurpegitan ikusi dut baikor daudela. Eta horien espero duguna da gurasoekin elkar lan bat egitea, ez geratzea hau bakarrik hemen. Tresna hau gainera lagungarria izan daiteke irakasleentzat, klaseak prestatzeko balio du eta. Hemengo irakasleek eskatu dizkiguten aplikazio guztiak sartu ditugu, Caden Live, Boko Screen, pantaia grabatzeko, FreeTube, OBS, programak bideoak egiteko, denetari daukate, bideotara sortzeko, aurrentzako, eta gero Txiki-Linuxek dituen aplikazio guztiak, hezkuntzarako aplikazio guztiak. Baina formakuntza gurasoentzat ere bideratu egon da, klasetik kanpo etxean ere erabil dezaketelako Txiki-Linux sistema. Bada aukera sistema eragile hau deskargatzeko internetetik. Eta beraz badakigu euskara bezala, euskara bizirik mantentzeko ikastolatik kanpo ere erabili behar dela, Txiki-Linux erabiltzeko gauza bera, horregatik proposatuko dugu gurasoi agian atelierren bat edo, haien etxeko ordenagailuetan instalatzeko eta umeek segidezaten etxean lantzen. Hau noski ez da euskaraz egin den lehen sistema eragilea. Luberri sistema eragilea bada urte batzuk Alexander Gabilondok lan oso polita egiten duela eta beste batzuekin noski. Eta blog bat du oso osatua laguntza ematen duena. Berari esker lortu zuen beraz elkarnetek ideia hori ateratzea Txiki-Linux sortzeko. Beraz bada euskal komunitate oso zabala, izkutupeko lan bat egiten duena, baina ezinbestekoa dena, programa libre guztiak euskaraz emateko eta Euskal Herriaren burujabetza digital hortan ere urratsak emateko. Orain beraz, lanean jarraituko dute Txiki-Linux Euskal Herriko bertze hainbat ikastetxetara iritsi dadin. Eta amaitzen ari dira aurtengo inauteriak. Uztaritzen, Artzaro Festivalaren kari gaurkoa egun berezia izan ohi da. Zanpantzarraren auziaren lehen partea hiri bere pilota plazan izanen da eta ostean arratsaldeko 7:00 Zanpantzarraren auziaren bukaera, dantzak, toberak, herriko frontoinean eta dantzaldiarekin, erromeriarekin amaituko da gaualdia. Guk Baionako inauterietan filmatutako irudi hauekin amaituko dugu saioa, eta Baionan kantuzek eskainitako kantuekin ikusentzuleok bihar arte.